Egunon, gaur hemen Euskal Herriko hainbat ezkerreko emakume feminista independentista soberanista bildu gara Donostiako emakumeen etxean, ba, lansaio bat egiteko. Eta lansaio hori Talaia feministari lotutako lansaioa da. Talaia feminista lehenengo mugarria edo pasaden urtean jarri genuen Iruñako Zitadelan, eta hor ba, bildu ginen, ez? Euskal Herriko hainbat emakume ezkertiar independentista, eta pixat, koiunturaren eta unearen irakurketa partekatzeko asmoz edo, ez? Hor konpromiso bat hartu genuen. Eta konpromisoa izan zen urtero azterketa hori ba, berritzea, partekatzea eta ba, nolabait zabaltzea. Eta azterketa hortan bi elementu garrantzitsu ikusten ditugu, ez? Egoerak berak gugan, hau da, Euskal Herriko emakumeongan ze eragin duen aztertzea, eta baita ere, ba, transizio feminista hortan, ea aurrera edo atzera ari garen aztertzea, ez? Ikasturte urtea pasa eta haren azterketa eginez. Azterketa egiteko, ba, sei gertakari edo hautatu ditugu, aitzakia moduan edo, ba, horri buruz hitz egiteko, ez? Emakumeongan duen eragina eta ba hori, ez, transizio feministanea pausoak ematen ari garen aztertzeko, ez? Eta gaurko lansaioa ba pixate hori izan da, ez? Ari gara fiskanaka lanketa hortan eta bueno, ba ea irakurketa partekatu bat eskain dezakegu. Eta nortzuk egiten dugu bal irakurketa partekatu hori? Pasaren urtean esan du Jonek lehen aldiz bildu ginela eta horre emakume feminista askoren babesa izan genuen, baina egia da ordutik ona lan prozesu bat eramaten ari garela, lan prozesu hori talde sustatzailea deitu dugun horrek eramaten dugu eta hor bagaude 30 kide feminista, eragile politiko, sozial, sindikal, herrigintza, unibertsitate mundukoak eta ikerketa mundukoak ere bai, denetatik biltzen gara eta bueno, gure estiloa bada lan egiteko taldetan batzea, gaiak banatzen ditugu aditu eta arituen arabera eta ondoren dena eztabaidara ekartzen dugu. Urte bateko prozesu oso bat egiten ari gara hortarako eta bueno, Talaia feministaren azterketa, prospekzioa, ez, eztabaida eta aurrera begirako divulgazioa egingo dugu. Egia da zergaitik egiten dugu oinarri hartzen baldin badugu guretzat, bueno, koiuntura honetan aldaketa eta azkartasunaren koiuntura honetan ezinbestekoa da elkarrekin bildu pixka bat, pausatu, arnasa hartu, begira da altxa eta gertakari horiek, ez, sakonean izan ditzaketen bestelako erreka, fondoko balore, ez, bestelako aldaketak ikustea eta halako azterketa sakonak egitea. Bai, horregatik, ez, denbora hartu dugu, gure denbora hartu dugu, lantalde hori, talde sustatzaileak 30 emakumeok, ba, hortan aritu gara eta, bueno, gure asmoa da nolabaiteko dosier bat edo jada, ba, zirriborratzea, hortan ari gara, gaurko lansaioa ere kontra saio bat izan da eta urrengo unea izango da, gure urrengo mugarria izango da Talaia unea deitu dioguna, bai? Eta otsaiaren 17an Errenterian egingo dugu eta hor bai bueno, gure asmoa da dosier hori eraman, eztabaidatu, ekarpenak jaso eta dosier horrekin ba, beste urrats bat egiteko aukera edukitzea. Gustatuko litzaiguke otsailaren 17an ba hori, ez, ezkertiar emakume independentista soberanista guztiok elkartu eta bueno, ba bizio hori guztion artean konpartitzea, ez? Horregatik dei egiten diegu ba sindikatu, alderdi, mugimendu sozial guztietan egituratuta daudenak eta ez daudenak ere herrietan lanean ere topea zabiltzaten hori ere, ba, gonbidapen hori etortzea, dosierra gurekin konpartitzea eta ikuspegi hori, bueno, ba, elkarren artean edo, ba hori, ezagutzea.